Behar bada, Jose Mari Rementeriak aitatuko dau, Eleizaren eta doktrinaren irakaskuntzaren aldetik izan dauen ibilbide hori, baina nik nabarmendu nahi neuke hizkuntzaren beraren, gure euskal hizkuntzaren beraren bizirik irautean doktrinagintzak eduki dauen eragina, ezta. Ikuspegi soziolinguistiko batetik doktrinak izan dira zelanbait gure herrietan, euskaldun zan gizarte horretan, euskaldun irauteko eta euskaldun zelanbaiteko arrotasun puntu bategaz, zelanbaiteko hizkuntzaren jagitasun bategaz irauteko bidea. Bizkaierazko doktrinen historia, betorazaren doktrina deitzen jakonaz azten da. Kalagorriko otzailaren aginduz, 1586 urtean, Bilbon argitaratua. Bizkaieraz eta gazteleraz idatziri dago. Oso laburra da. Hain zuzen, bizkaieraz idatzitako ezagutzen dan lehenengo liburua be bada. Eta ezagutzen dan originalaren are bakarran, Gasteizko Legebiltzarreko bibliotekan gordeten da. Trentotik Vatikano bigarren kontziliora bitartean, lau gizalditan zehar, beste 30 doktrina argitaratu dira bizkaieraz. Egilearen bizitzako datu batzuk jasoten alegindunaz eta bakotzaren argitalpen ezberdinen barri batzen bai. Holan, argiago ikusi daikegu, zelako harrera eta zabalkundea izan dabe. Gure doktrinen baliorik handiena ez dago euren edukinean, hau gehien baten ia bardina da. Ez da metodologian be, itaun erantzunen bidez emoten ditue euren azalpenak. Aparteko berezitasuna hizkuntzan dago, erabiltzen daren euskeran. Hemen agertzen jaku, gauza berbera, zelan azaltzen da Bizkaiko inguru eta sasoi ezberdinetan.